Kaixo, ongi etorria, lehenengo mailako ekuazioak egiteko bi problema egingo ditugu. Aurrekoak baino pixka bat zailagoak. Hasiko gara irakurtzen. Uxuek Ferminek baino 24 urte gutxiago ditu. Uxuek alaba bat du, Nagore. Uxuek Nagore baino 31 urte gehiago ditu. Hiruen artean 125 urte dituzte. Zenbat urte ditu bakoitzak? Orduan, hemen behar da zailetako bat da datu guzti horiek ondo jartzea, ezta? Orduan, hasiko ez, azpimarratzen. Zer esaten du? Uxue ditula Fermina baino 24 urte gutxiago. Orduan, Uxue gazteago da Fermin zaharragoa. Uxuek alaba bat du Nagore, eta esaten du, Uxuek Nagore baino 31 urte gehiago ditu. Orduan, hau da bi informazio. Beste bada, hiruen artean 125 urte dituzte. Orduan, hau da datuentzat, hau da ekuazioarentzat. Bereiztu behar ditugu biak, Orduan, hau ekuazioarentzat, biak datuentzat. Eta jartzen du, zenbat urte ditu bakoitzak. Orduan, jarri behar ditugu guztiak bakoitzak, esan nahi du, jarri behar ditugula Fermin, Uxue eta Nagore. Orain erabaki behar dugu isa zein izango den. Hiruak izan daitezke, erabaki behar da. Nik kasu honetan adibidez ingo txikiena. Nagore, benetan txikiena delako. Baina bestekin egin ezkero ere, berdea atako litzateke. Erantzun berdina. Orduan, Nagore isa baldin bada, Uxuek zer baditu. Uxuek Nagore baino 31 urte gehiago ditu. Orduan, 31 gehiago hartu behar dut isa, eta jarri 31 gehiago dela. Eta hori azkena, Uxuek Fermine baino 24 urte gutxiago ditu. Uxue ditu gutxiago. Zein ditu gehiago? Ferminek. Zenbat gehiago? 24 urte gehiago. Uxue gazteagoa delako. Horrein barko diogu, hartu Uxue, eta 24 urte gehiago. Hora, gehi 24. Izango litzatekela, isa gehi 55. Horrein, hau izango litzateke datuak. Isa gehi 55, isa gehi 31, eta isa. Eta esaten digute baita ere, hiruen artean 125 urte dituzte. Ekuazioarentzat, horra zer egingo genuke? Hiruak batu eta atebartzegu 125. Hoi dugu dara, jarriko du, isa gehi 55, gehi isa gehi 31, gehi isa berdin 125. Lehenengo pauso da laburtzea. Horrean hemen ditugu, bat, bi, hiru isa ditugu. Eta 55 gehi 31 da 96. Eta hori da 125. Isak alde batean utzi behar ditugu, badaude, dak ezkerretan daude, eskubian ez dago. Horrean, egin behar duguna da 96 hori kendu ezkerretik. Erortara izango dugu eskubian gai askea. Horrean, kentzen dugu, gentzen dugu irisa. Eta eskubian zer izan zaigu, 125 ken 96 izango da 39. Orduan, biak zatitu inbar ditugu. Zeinekin? Hiruakin. Era hortara, hauek joaten dira, hiru zati hiru da bat, hau da isa, eta 39 zati hiru da 13. Orduan, isa 13 da. Orduan, badakigu Nagoren adina. Orduan, jatuko du, Nagore 13 urte. Orain, Uxuek 31 gehiago, hau da, isa gehi 31. Batin behar diogu. Orduan jarriko dugu Uxue, 54 urte. Eta azkena, Ferminek zer du? Isak gehi 55. Orduan, 13 gehi 55 da 78. Hau izan zateke, erantzuna. Guazen ikustea, ea ondo egin dugun. Batuta, tebatzegu, 125. Orduan, 8 gehi lau 12, gehi 5, bat gurako, 10 125. Bale, ondo dago. Orduan, leheneko problema, honela amaituko genuke. Bigarren problema irakurriko dugu, jartzen du. Liernik zuen diruaren bieren opari bat erosteko erabili du. Orduan, nego esan diguten, ezta? Zuen diruaren bieren opari bat erosteko. Eta diruaren laurdena, zertarako,
ia utzi zuen mugi txartela kargatzeko. Orduan, badakigu, egin duela opari batentzat 2 eta 4 mugi txartelarako. Gero jartzen du, bidean lagun batekin topatu da. Eta freskagarri edateko €1,50 ordaindu du. Orduan, freskagarri edateko hau. Bidean lagun batekin topatu dela eta hori eta guretzako importantea datuentzako. Hau da ordaindu duela. Poltsikoan, €0,50 bakarrik gelditu zaizkio. Orduan, poltsikoan hau. Gelditu zaizkio. Zenbat euro zituen hasieran, hau da galdera. Orduan, galdetzen digutena hori izango da isa. Zer galdetzen dute hasierako diru kopurua? Orduan, hori da jarriko duguna. Hasieran zuen dirua isa. Orain beste datua jarriko ditugu. Zuen diruaren 2 opari bat erosteko. Orduan, oparirako izango da. Duen dirua hartu, 3 zatitan egin, eta 2. Hau izango litzateke oparia. Duen diruaren 2. Orain, 4 zertarako mugirako. Horra jarko dute mugi txartela. Hola? Eta izango litzateke isaren 4. Isa zati 4. Hurrengoa, freskagarria. €1,50. Isarik gabe, noski, 1,50. Eta gero, poltsikoan, zenbat? €0,50. Datuak baditugu. Orduan horren, ekuazioarentzat modu desberdina daude egiteko. Errexienetako bat izan daiteke hau. Batutzen botu oparia, mugi, freskagarria eta poltsikoan gelditu zaiola, dena batzutzen badut, zenbat geldituko zaigu guztia hasieran zuena. Hori da, egiteko modu bat, badaude gehiago ere, nik hori jarriko dut. Oparia, gehi, mugi, gehi, freskagarria, gehi, poltsikoan zeona. Guztia zen bada zuen da, isa. Orduan, lehenengo zer egin behar dugu? Izena zailak albaide bada, kendu. Orduan, multiplo komun txikena aurkitu behar dugu. Eta multiplo komun txikena da 12. Orduan, dena bidertuko dut 12rekin. Orduan, hartzen dut hau, 2 isa eren bidertuko dut 12kin. Bigarrena ere bai. 12kin. Hurrengoak laburtuta jarriko dute. Orduan, 1,5 eta 0,50 zen bada 2. Orduan, hau ere 12rekin. 2 batera, 12. Eta azkena, izango zaiteke, baita ere, dena 12kin delako, 12kin, isa, ezta? Isa dio 12. Bueno. Hau nola gehiatuko ditzateke? Adibidez, era hontara. Daude modu desberdinak egiteko, niretzako horrexen hau da. 12 jarri berrian, deskomposatu, egin 4 bider 3, eta horren, joaten die 3 hauek. 4 bider 2, 8 isa. Beste aukera bada egitea, 12 bider 2, 24. Eta 24, 3kin zatitu, izateko 8. Nik uste dut, deskomposatzea xagoa dela, 12 zer da? 12 da, 4 bider 3 leheno bezala, orain, 4ak kentzen ditut, gentzet 3. Hau da, 24, eta da 12 isa. Hurreko pausua zein da? Laburtu. Horra hemen ditugu 8 isa eta hemen 3 isa, ditugu 11 isa. Gehi 24, berdin 12 isa. Isak alde batean eta gai askea bestea. Begira zekartatu zaigun, jarrikuta eskubirago. Leku gehi izan dezan. Hemen bakarri dagoela, gai askea. Horra, isa, hemenik kendu behar dut, hori izateko bakarrik kentzen ditut hemen 11 isa, hemen ere bai 11 isa, eta zer gertatzen da? Kentzen bai badut, gentzen zetela, 24 bakarrik, eta hemen isa. Horran ja, lortu dut isa zen baden, 24. Orduan, hasieran zen baden duen, edo zen bat zuen liderdik, 20 euro. Hasieran, 24 euro. Guazik ustea, ondo egin dugun. Oparia,
Orduan, opariantzat izango litzateke 24, hiru zatitan eta 2 hartu. Hori izango litzateke 8,16 euro. Mugi izango litzateke 24 zati lau 6 euro. Orduan, 16 gehi 6, jaia 22. Eta 2 hauekin 24. Orduan, ondo egin dugu. Hasieran 24 euro zituen. Buruketa honekin amaitzen dugu beste 2 problema hauek. Pentsatzen dut lagungarri izango zaizula. Beste bat arte. Agur?